gaur etorria manifestazio honeta o paro honeta, ze emakumeak azkenean mundua bultzatzeu eta emakumea gabe mundua gelditu gozan. Eta iruditzen zaigu gauza asko daudela hoenik aldatzeko eta olako egunagatik sozial deuna. Emakumeen eskubideen defentsan eta gauza asko india da baina arte, baina beste pile bat iteko daudela eta apoiatzea. Eta emakumeen egoerak ikusaraztia, bisibilizatzia mundu guztiaren aurrean eta baita ere gaur dauzkagun politiko batzuen aurrean. Etxeko lanak eta zaintza lan guztien pisu importantia emakumeak hartze dutela eta mila gauza ez dituela errekonozitzen, huelga edo greba honetik parra indutela politikari batzu, behaiek aparte, badakagula al hori kalean azaltzeko, gure beharrak azaltzeko, gure duintasuna azaltzeko eta gure indarra azaltzeko. Langile bezala, diskriminazioa izugarria jasatzen deulako. Kalean zezanik ez, seguridade falta izugarria. Eta bortxaketa etengabeko hau, geho eta gehiago aurrea dijoaz, o gehitzen nahi dira. Eta horrei muga bajarria zaio eta planto itia, nahiko da esatiko. Martxoak 8ko eguna kristona izaten nahi da, danok oso pozik gaude. Gaurko eguna izaten nahi da oain arte indan lan guzti horren emaitza, kriston prozesua berazgarria izan da, emakume pila juntatu geha, eta hori demostratu da gaur zubi txikian inden kontzentrazioan, emakume pila bat oso desberdinak elkartu geha, eta gaude oso pozik, eta eguna hola nahi dugu jarraitu. Bai, eta guain gaztetxean bazkalduko dugu dano batea, gero emakume batzuk kanta batzuk jokoitu eta hola, eta gero holako indarrakin jarraitu nahi du, eta arratsaldeko manifare bai, danok etortzeko, eta martxoa 8 plazatik hasiko dara, eta hori 7 erditan, danak agertuko.